Hilda galdetu zuen Samsandreak garbitxaileri begira, naiz eta berak ere egiazta zezakeen eta inork estatu du egearrik gabe ere ikus zezaken. Bai horik ze, erantzun zuen garbitxaileak eta hori frogatxe aldera beste bultxada bat eman zion Gregoren hilotxari erratxaz. Samsandreak keino egin zuen, erratxari eusteko bezala, baina ez zuen alakorik egin. Tira esan zuen Samsan jaunak, eskerrak jaunari. Aitaren egin zuen, eta 3 emakumek ere beste hainbeste. Gretek hilotxari begirik kendu gabe esan zuen. Begira zein argal zegoen, ez ere esan jagabe zegoen aspaldian. Sartu bezala ateratzen zen janaria. Izan ere, Gregoren gorputza erabat lehorra eta zapala zegoen. Ordurate ez ziren jabetu. Orain jada ez bai zegoen zangoen gainean. Eta ezerk ez ziren begirada apartarazten. Grete, zatoz pizka batean gure gana, esan zuen Samsandreak Iribarre goibel batekin. Eta Grete berriro gorputzari begiratu ostean, gurasoen atxetik joan zen ailogerara. Garbitxaileak atea itxi eta parez pare zabaldu zuen lehioa. Artean, goizean goiz izan arren, aire freskoak epeltasun pizka bat zekarren erantzita. Martxoaren bukaera zen.